Gazteon emantzipatzeko aukera bakarra alokairua da, baina horretarako gure soldataren 170-a bideratu behar dugu. Horrela, ezin gara emantzipatu. Ikasleentzako etxe bizitzak geroz eta garestuak dira. Logelak konpartitu eta ikasleok asteburuetan lan egitera behartzen gaituzten alokairuak ditugu. Sueldos bajos, alquileres altos y racismo, así no se puede acceder a una vivienda digna. Mi hipoteca supera el 40% de mis ingresos, así no puedo vivir dignamente.